Guazen. Guazen lagunak. Hemen gaude nire klasean. Eta gaur guazen lagunak. Hemen gaude nire klasean. Eta gaur nola egin euskeraz Notion. How to get Notion to recognize Basque language. Basque Hispactic. Notion. Ez dakit zer, baina nire ustez zaila da. Kaixo Xavier, zer moduz lagun? Ondo, espero dut. Ondo zaude? Zer moduz? Zu hurrengo ikaslea klasean. Primeran lagun. Guazen, barkatu. Live ikusi nahi dut. TikToken. Nola esaten da alabez. Bueno, ikusiko dut. Kaixo Javier, eskerik asko ongi? Nire bai ongi naiz. Esan dugu ongi? Ni ongi naiz? Nola esaten da? Zer da ongi? Adibidez, ni ongi naiz? Zer da hau? Ongi nago. Oso ondo. Ni ongi nago, eta zu? Ongi zaude? Nire ustez egun oso berezia da. Oso ongi dago, bai. Nongoa zara zu, Xavier? Nongoa zara zu? Donostiarra zara? Nongoa zara zu? Oso ondo hitz egiten duzu. Eskerik asko irrati! Zer moduz? Ondo esperatzen dut. Jatorri nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez irrati. Oso laguntzen dit. Asko laguntzen dit. Bai. Kaixo lagunek. Bueno. Joko bat. Jolasten bat. Goazen. Nola esaten da... Barkatu lagunek. Ikusi nahi dut nire notak. Eta zure komentarioak. Bale, jarraituko dizut. Venga. Eskerik asko errati oso jatorra zara. Oso jarrota zara. Jatorra zara. Eta hau da nire euskarako klasea. Eta eskerik asko irrati zure jarraitzeagatik. Eta ongi etorri nire klasean. Egunero klase bat egiten ari daiz euskeraz. Zergatik. Euskeraz bizi nahi dut eta klasean euskara hitz egiten dugu. Agian, behar bada agian, inglesez, frantsesez, txinoz hitz egiten dugu, baina normali orokorrian, normalian, en general. Orokorrian, non dago nire hizkuntza. Eskerik asko, Mikel! Eskerik asko zure jarraitzeagatik, ongi etorri nire klaseara. En general. Nola esaten da en general? Bueno, normalki. Eskerik asko erkike iru gehi bederatzi. Kaixo user, zer moduz, beriz, bai, kaixo beriz user. Orokorrean, eskerik asko. Orokorrean, klasean euskeraz hitz egiten dugu. Baina, agian inglesez, frantsesez, ederez, txinoz, arabez hitz egiten dugu, baina excepcionalmentea da. Hau da, ez da normala. Normalki, euskeraz mesedez. Zergatik, euskeraz hitz bizi nahi dugu. Eta, bueno,
Laburpena bat. Ni kaixo Scott Zuniga naiz, eta estatu batuarra naiz, eta orain Euskal Herrian bizi naiz, duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko, eta bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian. Datorren astean euskaltegian hasten ari naiz berriro. Bai? Hasten ari naiz berriro. Gaztelania adakizu bai, Mikel. Claro que sí, hablo castellano. Baina euskeraz bizi nahi dut, mesedez. Nongoa zara zu, Mikel? Nongoa zara zu? Kaixo, Bubakar, kamara, zer moduz? Jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez, Jose Marismo. Jarraitu nire mesedez, Bubakar, kamara, edo Jose Marismo. Mesedez. Eskerik asko, Papa Noel. Bai. Eta partekatu nire live, mesedez, lagunek. Zergatik, nire klasean euskera hitz egiten dugu, benetan, beti. Eta eskerik asko konok, oso jatorra zara zure jarraitzeagatik parkatuk. Nire euskera doan lana du. Ez. Nire euskera aurrera doan lana da. Barkatu, pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskerarekin. Euskera oso hizkuntzaz polita da, baina zaila da. Horrelakoa da bizitza. Eskerrik asko, Amets. Eskerrik asko zure jatortzeagatik. Zergatik ikasi nahi duzu euskera? Galdera ona da. Eta mesedez lagunak. Zaidazu galderarik baduzu, hemen nago. Duela 20 urte, nire abizena Zuniga euskal jatorrikoa zela ikasi nuen, eta geroztik nire helburua euskeraz ikastea da. Eta oraintxe duela urte bat, Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko, niri buruz. Eta oraintxe Donostian bizi naiz, nire ustez Donostia oso hiri polita eta ederra da. Eta ni posten naiz Donostian, Euskal Herrian. Zergatik ez, bizitza txikia da. Eta euskeraz bizi nahi dut. Kaixo, Markus, eskerrik asko zure jatortzeagatik, oso jatorra zara. Xavier, kaixo, eskerrik asko user. Ama zazpi, te voy a llamar, por zergatik. Zure izena luzea da. Eta zuk ni baino euskera gehiago dakizu eta ni baino hobeto hitz egiten duzu. Ez, Ridion, ez dakit, baina oso jatorra zara hori esateagatik. Pixkanaka hobetzen ari naiz. Egunero hitz egiten zuenekin hemen, TikToken nire klasean. Euskara hobetzera. ¿Puedo decir eso? Euskara hobetzera. Esan aldugu? Euskara hobetzera? Edo ez. Euskara maila ona duzu, wow. Eskerik obretzen da, oso ondo, hobetzeko, hobeto ez da? Obretzen da edo hobetzeko. Eta zuzendu nire akatsak mesedez lagunek. Akatsak asko ditut, egiten ditut. Eta nire ustez, zuen laguntza asko laguntzen didazuen mesedez, hobetzeko. Euskara hobetzeko. Eta oraintxe, voila, hemen nago zuenekin, euskara hobetzeko. Eta oraintxe, voila, hemen nago zuenekin, akatsekin. Usen, mesedez,
eman adibidez, mesedez. Akatsekin. Kaixo peio, zer moduz? Ongi etorri nire klaseara. Nire klasean euskaraz hitz egiten dugu, posten gaude, zergatik. Euskaraz bizi dugu eta. Bizi naiz. Donostia, bai. Euskaraz bizi dugu eta. Se aprende con los errores, hori esan nahi du. Bai. Edo, oidek, noski, eunuko zer. Zer egiten zenuen estatu batuetan? Nire estatu Mexiko berria da, ni Mexiko berrikoa naiz. Badakizu non dagoen, User, o Mikel? Estatu batuetan? Mexiko berria egomende baldean dago, estatu batuetan. Texas eta Arizona artean dago, Mexiko ondoan dago, gainean dago. Eta oso estatu polita da, baina han ez dago jende askorrik. Estatu bastante lasaia da. Eta bai, polita da. Noski Albuquerque ezagutzen dut. Bai? Zergatik, opariak, nola esaten da bakazion. Oporriak, eta Roswell ere, bai? Ostras, oporrak. Zu oporrak, Juan, oporrako, nola esaten da, fuiste de vacaciones, lagunek, nola esaten da hau. Fui de vacaciones. Jarraitu nire mesedez lagunek, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen didazue. Oporretan joan zinen, polita da lagunek. Oporretan joan zinen, Mexiko berrira, oporretan joan zinen, hemendik Mexiko berrira, ezta? Lagunek, barkatu, baina nirekin pazientzia behar ditut. Zergatik, nire euskera aurrera doan lana da. Eta nire denbora hartzen ari naiz. Baina, lan asko egiten dut. Egunero klase bat egiten ari naiz zuenekin hemen TikToken. Eta asko laguntzen didazue nire euskerarekin. Eso es pregunta. Bai. Oporretan joan zinen Mexiko berrira zuekin. Hori da. Eskerik asko Elaia. Elaia, zu irakaslea zara. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez, Elaia. Mesedez. Zuzendu nire akatsak. Eta, bai, zergatik ez, bizitza txikia da. Eskerrik asko, zuekin. Egunero hitz egiten zuekin hemen TikToken. Eta bai, oso posten naiz eta ondo pasatzen dut. Pazientzia behar dut singularrez uste dela ez ditut. Bai. Bizitza laburra da. Ongi etorri eta zer da laburra? Zer da, ez dut ulertu eunukaun, baina ulertu nahi dut. Ez dut entzun esan duzuna gelditu da. Ez dut entzun esan duzuna gelditu da. Nire gelditu? Galdera. Ez dut entzun esan duzuna gelditu da. Barkatu.
ulertu nahi dut. Ez dut entzun esan duzuna. Bai? Entzuten didazu nire oraintxe edo ez? ¿Me oís? Orain bai? Oso ondo. Eskerik asko Aurritz Lamariano. Eskerik asko eta ongi etorri nire klaseara. Eta beste ikasleak jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Zergatik ez? Bai. Hau, hemen. Nire galdera Mexiko berrira joan zinen. Oporretan. Hau da nire galdera. Oporretan joan zinen. Oporretan joan zinen. Fuiste de vacaciones. Ajá, estaría mejor dicho, jarraitu nire euskara irakasten. Bai? Elaia, zu irakaslea zara. Non zaude, Iraia. Iraia, eskerik asko, mila esker. Benetan. Jarraitu nire euskara irakasten. Hobeto, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko baino? Hau, edo jarraitu nire euskara irakasten. Zuri... Jarraitu nire euskara, hori txarto legote. Egunon, iru. Egunon, geona, oporretara. Ok. Mexiko berrira joan zinen oporretara. Oidek? Horrelakoa? Jarraitu nirekin euskara ikasten. Hobeto? Jarraitu nirekin euskara ikasten. Hobeto? Gustoko duzu Euskal Herriko pasaiak? Noski. Eunuko Mikel. Bye. Quiero decir, sígueme por favor para seguir ayudándome con euskera. Bye. Ingleses badakit. Ni estatu batuarra naiz. Eta inglesez nire hizkuntza maternua da. Jarraitu nirekin euskera ikasten. Seguid aprendiendo conmigo. Ez. Esan nahi dut. Follow me para seguir ayudándome a aprender euskera. Esan nahi dut. Ulertu duzu? Eta bai. Bueno, hau da nire aurpegia. Musikaria naiz. Bi kontua ditut TikToken. Kaixo Scott hemen gaude. Kaixo Scotten. Baina nire kontua Scott Zuniga nire musikoko kontua da. Eta bai. Eso es. Oso ondo hitz egiten duzu. Eskerik asko gamerreki. Oso jatorra zara hori esateagatik. Jarraitu nire euskara irakasten. Eta orain nerviosa naiz. Oso ondo. Hemen lan egiten duzu? Bai, telematikamente, bai. Nire etxetik. Ama hizkuntza. Hori da. Inglesa nire ama hizkuntza da. Bai, oso garrantzitsua da. Esaldea. Non dago? Ez, hemen dago. Inglesa nire ama hizkuntza da.
hizkuntzada. English is my mother tongue. Esan dugu. Oso hitz egite inglesa. Ingelesa. Eskerrik asko, Elaia. Elaia! Eskerrik asko! Nire irakaslea zara egun gaur. Esan nahi dut. Eta bai, eskerrik asko Noa. Partekatu nire live zure familiarekin, zure txarkurrerekin, zure lagunekin. Oso asko laguntzen dit. Eta zergatik ez. Eta jarraitu nire euskara. Ahora tengo miedo. Elaia me va a regañar. Elaia, eskerrik asko Elaia zure jatortzeagatik. Baina ez da claro. Nola esaten da. Seguidme para ayudarme a aprender euskera. Nola esaten da hau. Para ayudarme a aprender euskera. Nola esaten da hau. Seguidme. Bueno. Eta bai, zer gehiago. Eta lagunek. Ezaidazu galderarik baduzu. Jarraitu euskera hitz egiten ikasteko. Jarraitu nazazue nire euskara irakasten jarraitzeko. Bai. Hori da. Jarraitzeko. Bai. Laguntzeko, jarraitzeko berdin da. Jarraitu nazazue nire euskara irakasten jarraitzeko. Oso polita da. Politiago da. Jarraitu nazazue niri euskara irakasten bai, irakasten jarraitzeko. O irakasten laguntzen jarraitzeko, berdin da, zergatik ez, luzeago da, baina hori bai. Jarraitu nazazuen nire euskara irakatzen laguntzen jarraitzeko, mesedez. Ahal duzu inglesez hitz egiten pixka bat, right now? You want me to speak English? I can speak English like a motherfucker because I'm from America. Eunuko Rodri? ¿Estás satisfecho? Jarraitu nire mesedez, Rodri. Jarraitu nazaz. Si quieres decir a ti, sígueme a una persona solo. Jarraitu nazazu. Jarraitu nazazu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Easy peasy, lemon squishy. Squeezy. User, lemon squeezy. Baina, ia. Oso ondo. Easy peasy, lemon squeezy, user ama zazpi. Entzun badakizu euskeraz berba eitzeko forma ezberdinak dauzela. Torre, egunon. Eta ongi etorri nire klaseara. Esan behar dut mesedez, nirekin pixkanaka. Batzuetan zu galderak entzuten ari naiz, baina benetan ez. Eta polikiago mesedez. Eskerrik asko zari taserera. Oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Ridion, Rudiger, eskerrik asko jarraitzeagatik. He said that there are a lot of talks and some dialects. Bye. Kaixo-ike! Ongi etorri, Laguna. As another language, Euskera has a lot of different dialects. Noski, dialects. Begira. Dialects. Oraintxe, batuan
batuan hitz egiten ari naiz, baina etorkizunean adien beste hizkera batean hitz egingo dut. Baina oraintxe batuan hitz egiten dut. Berriro. Oraintxe batuan hitz egingo dut. Baina espero dut etorkizunean beste hizkera batean hitz egingo dut. Bai eda ala ez. Eskerrik asko Ainhoa, nire jatortzeagatik. Zein da zure abestirik gogokoena? Euskeraz? Euskeraz ala inglesez? Elaia. Jarri ilargia. Goazen. Zaiozu ilauriari, beriz ez hausteko, esan bakardadeari, goarez ez tortzeko, na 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 na. Goazen, na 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 na. Oso abesti polita da. Kaixo Magi, zer moduz? Ongi etorri klaseara, zer moduz egun? Zer moduz zaude? Venga, jarri maiti zaitut. Gero, bai, ide ona, plan ona da, DG, zer moduz? Ongi etorri klaseara. Zenbat daramazu euskari ikasten, Elaia? 9 hilabete daramatzat. 9! Baina lan asko dut. Lan asko egiten dut. Egunero hemen nago TikToken zuenekin euskari ikasteko. Eta benetan, bueno, hitz egiten, ondo hitz egiten dut. Baina normalki nire euskara aurrera doan lana da. Eta normala da. Nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Eta bera abizena Zuniga, bai, Zuniga da. Duela, bai Iker, Zuniga da. Begira. Zuniga. Nafarrakoa da nire abizena. Herri txikia dago Nafarroan. Zuniga pueblo. Hemen dago Navarra. Non dago mapan. Begira, lagunek. Bueno, map. Ez dakit non dago, baina. Goazen. Hemen dago. Hau da nire herria. Hemen dago Logroño. Gasteiz hemen dago. Eta jende asko Zunigan lan egiten da Gasteizen, noski, baina nola esaten da, aquí está la frontera. Etorkiz, no, nola, ez dakit, baina begira, fronteran dago, Navarra eta Alaba. Harrik iklan eta nik jai. David, Espainia oso nola esaten da, herri, oso país, herri, ona da. Aditzak oso ondo deklinatzen dituzu. Eskerrik asko, Elaia. Batzuetan ni nola esaten da ederaz ez dakit. Ez dut gogoratzen, baina deprimido nago. Zergatik.
hizkuntza ikastea oso zaila da. Baina horrelakoa da bizitza, ez da? Herrialde hori da, eskerrik asko Iker. Espainia oso herrialde polita da. Baina barkatu. Hemen Euskal Herrien gaudea. Muga, frontera hori da. Mugan dago. Nafarroa eta zer moduz eta Araban gaude. Euskal Herrien egon zara noiz bait. Bai, Donostian. Hori, Donostian ari naiz. Donostian bizi naiz. Euskal Herrian bizi naiz. Baina oso gustatzen zait Espainia. Duela hogeito urte Andaluzian bizi nintzen. Cadizen, Jaenen eta Malagaen. Eta ondo pasan nintzen. Bai. ¿Qué piensas de la independencia? ¿Qué piensas de la independencia? Barkatu. Baina badakizu, benetan, allow cookies. Ondago. Can I? Guazen. Nora esaten da, ¿qué piensas de la independencia euskeraz, Elaia? Mesedez. Nora esaten da, ¿qué piensas de la independencia? That I should not show you. Zer pentsatzen duzu independentziari buruz? Nire ustez da hau. Bide batez, rock and rolleko irakaslea naiz eta hizkuntzen aldeko gudaria. Maitasunaren aldeko politikaria naiz eta maitasun bonbak besterik ez ditut botatzen. Zapalduak, okupatuak, sufrimenduak eta aprobetxatu direnak ordezkatzen ditut. Beti defendatuko ditut. Hau da nire ustez, Elaia. Jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu nire mesedez. Nire ama Eskoziakoa da. Nire aita Mexikokoa da. Eta nire abizena euskalduna da. Ez dut sentitzen. Rock'n'rolleko irakaslea naiz. Bai, libe, Bilbon egon naiz. Eskerrik asko izaro. Oso jatorra zara niri jarraitzeagatik. Eta Bilbo oso hiri cool da. Desberdina da. Donostia baino. Baina oso hiri lasai eta cool da. Eskerrik asko aian. Nire jatortzeagatik. Egunon. Partekatu nire live mesedez jarraitu nire. Now I'm nervous. Non dago zure esaldia. Elaia, non dago zure edazli. Non dago. Jarraitu nire. Bai. Hemen dago. Jarraitu. Bai. Edazten dut. Jarraitu nazazue nire euskere irakasten laguntzen jarraitzeko. Okay, I gotta memorize that.
Jarraitu nazazue nire euskara irakasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Pixkanaka. Ez da izan. Sagardotegira joan da zaude, bai, Astigarragean. Oso gustatzen zaitut zagardotegiak. Goazen Iker, egun batean goazen zagardotegira elkarrekin. Zergatik ez. Asko gustatzen zaizkizu, bai. Goazen lagun. Asko gustatzen zait, baina si hay muchos, plural, zaizkizu, ez da? Asko gustatzen zaizkizu. Bai, zaizkit. Asko gustatzen zaizkit, bai. Asko gustatzen zait zaizkit zagardotegiak, baina nire bihotz ardo da. Maitasuna, nire maitea, mi amor es el vino. Bai, zagardo. Eskerrik asko Noa, partekatu nire live lagunek, oso asko laguntzen dit. Nola esaten da, mi corazón está con los vinos. A mí me encantan los vinos. Hemen ardo asko dago. Hobeto da. Bai. Eskerrik asko egoitz, jarraitu nire euskera irakasten laguntzen jarraitzeko. Jarraitu nazazue mesedez. Karimotxo top elaia. Barkatu, baina ez nago ados. Kalimotxo nire ustez pekado da. Vino Coca-Colarekin. Pobre uva. Nola esaten da pobre uva. Uf. Kalimotxo oberena da ez duzu ondo probatu. Bueno, lagunek. Egun batean, hemen Donostian festa bat egingo dugu, eta kalimotxo edateko zuenekin. Kalimotxo bat edateko zuenekin. Nire lehen kalimotxo. Ados zaude, idea plan hona da. Baina nire ustez pekatua da. Eta txakolina, noski, ardoa da. Txakoli ardoa da. Asko gustatzen zait. Kalimotxoa nire edari gogokoena. Bai, baina pekatua da. Nola esaten da, pobre uva. Si nadie quiere decírmelo. Hola, nire response. Luzea da, baina nire respuesta da. Nola esaten da, pobre uva. Matz gaixoa. Eskerrik asko, Yolanda. Kaixo. Matz. Kalimotxo pekatua da. Matz gaixoa. Oh no. Pobre uva. Eskerrik asko, Elio. Nire jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue nire euskara irakasten laguntzen jarraitzeko mesedez, lagunek. Antzekoa. Iker zer da antzekoa. Nire ardo gogokoena oraintxe Euskal Herri jatorrikoa Nafarroan nola esaten da
bodega bat badago, nola esaten da? Ez dut gogoratzen, baina bihar. Gero ikusiko dut, eta gero bihar esateko dut. Nola esaten da, mañana os diré. Antzeko, parecido. Antzekoa. Un segundo. Antzekoa. Garrantzitsua da. Antzekoa, parecido. Esango dizuet. Oso ondo. Esango dizuet. Eta normalki nire klasea 3:00 hasten ari da, baina gaur Juan temprano. Barkatu lagun, batzuetan nire euskera primeran da, baina batzuetan ez. Bihar esango dizuet. No esaten da, hoy me tengo que ir temprano. Bihar. Esango dizuet. Mañana os diré. No hay acentos. Goiz. Beharra daukat. Gaur goiz joan behar dut. Bai. Gaur goiz joan behar dut. Oidek. Zer da disberdina artean? Gaur goiz joan behar dut eta goiz joan beharra daukat. Goiz joan behar dut. Today I have to leave. Bi modutara esan daiteke. Bai, noski. Bueno, ikusiko gara. Barkatu, no esan. Esto cómo funciona. Lagunek. Duzu ez tienes. Duzu. Sí, duzu tienes. Duzu bai. Noski. Bai. Kaixo Josune. Kaixo Aiora Lopez. Ongi etorri nire klasea. Oso ondo. Bueno. Eskerik asko, oraintxe jolatzen ari gara. Prest zaudete? Ondago. Hemen dago. Ondago. Ok. Goazen. Oraintxe abesti bat joko dut eta asmatzen lehenak irabaziko du. Ados zaudete? Euskeraz, ha? Euskeraz. Prest zaudete? Ala ez. Abesti bat joko dut eta asmatzen lehenak irabaziko du. Euskeraz. Lehenengo entzunekin gana. Hau da nire playlisten. Lehenengo erraza da. Goazen. Kaixo olatz. Zein da abestio hau? Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizun.
Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre ego. Bueno. Oso ondo, Iker! Kaixo alaitz eskerik asko nire jatortzeagatik. Iker! Oso ondo, Iker! Leaderboard. Iker! Punto bat. Ok, urrengo abesti. Prest zaudete? Prest zaudete? Bai ala ez. Venga, kaixo olatz berriro. Erraza da. Zer dau? Badakizuen ala ez. Bueno, gero? Bai, zita garda, baina zein abesti da. Hori da, Iker! Hori da! Begira da. Iker, 2 puntu dauzkat. Iker gaur, nola esaten da? Iker esnatuta dago. Iker oso asko esnatuta dago. Venga, horrengo besti. Prest zaudete? Dauzkazu. Jaiotze basatia? Zer da jaiotze basatia? Ez dut ulertu, Yolanda. Baina ulertzen nahi dut. Zer da jaiotze basatia? Abesti bat? Kanta bat, bai. Bueno, horrengo abesti lagunek. Prest zaudete? Goazen. Bai, gatibu da. Ez da eurixan dantzan. Hori da, Iker! Berriro! Azken maite da. Lagunek, barkatu baina gaur Iker asmatuta dago. Ui, ia olaz, ia, esnatuta dago Iker. Hostia, Iker, ¿cómo estamos? Benetan, Ia, kar. Venga, lagunek, urrengo abesti. Eta mesedez, zuzendu nire akatsak, mesedez. Venga, urrengo abesti. Prest zaudete? Aha, bai. Kaixo Ainoa. Hori da, Diamante. ¿Qué dice? ¿Subjuntivo joder? Subjuntivo joder. Horregatik ni esan bezala. Abitza subjuntivo joder. Ez dakit. Baina hori da, oidek, Diamante, nola izen da zure izena? Andrades, zazpi? Jarraitu nire mesedez. Andrades, jarraitu nire. Diamante te voy a llamar. Punto bat, zurentzat. Aitor deitzen naiz. Venga, Aitor, Diamante. Kuluena da. Aitor. Baina Aitor cool da. Ere bai. Ere cool da. Aitor ere cool da. Kaixo Garazi, zer moduz? Erdera badakizu? Erdera abesti bat, Mark? Subjuntibo.
baldintza eta subjuntibo, joder. Subjuntibo, joder. Bai. Eskerik asko Astinio 5 nire jarraitzeagatik. Jarraitzu nire mesedez lagunekin. What the fuck am I saying? Batzuetan, I just make shit up. Benetan, I don't know. No esaten da. Word vomit. I just word vomit. Vomito. Euskeraz. Eskerik asko alaitz. Venga, urrengo abesti. Prest zaudete? Guazen! Baina prest zaudete? Benetan, prest zaudete? Edo itxaron. Iker prima ostuko dizut. Iker primea. Venga, kaixo Astinio 5. Kaixo, tropen euskera ez bitaka egin. Baia, euskeraz bitaka egin. Eskerik asko Mark. Botaka egin, bai, botaka. Hori da, botaka egin. Venga, horrengo abesti. Venga. Zer dau. Venga. Zer abesti dau. Zer abesti dau. Hori da Yolanda, punto bat Yolanda entzat. Hori da Yolanda, punto bat zurentzat. Esan aldut, zurentzat, punto bat, zurentzat. Yolanda. Gotta go, Mark. Agur, bihar arte, ha? Ondo pasa eta gutxi gazta. Euskera zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Delirium tremens, oidek, tim leso. Oidek. Puntu bat zuretzat. Eskerik asko, Aitor Diamante. Puntu bat zuretzat. Eguerdion, kaktus, zer moduz. Ikusi nere azken TikToka. Bai. Plan ona da. Nire ustez, aro modernoan hizkuntzak ikasteko modurik onena da. Ok, urrengo abesti. Prest zaudete? Bai? Prest zaudete? Urrengo abesti entzat? Prest zaudete? Bai, ala ez. Tim leso prest dago. Mark, eskerik asko. Venga, Xabi. Xabi. Ikusi dut. Kreatiboa zara, Xabi. Ok. Venga. Esan gore eta. Come on, guys. Venga. Internetak ez dit ondo egiten. No, ya hicimos ese. Beste abesti. Prest zaudete? Aha, guazen. Zu ikusten bazaitzut, amen nire ondun. Katuek bezala. Hori da, Maren, eta SM ere bai, baina Maren lehenengoan. Oso ondo, katuek bezala. Nola esaten da, askorra izan behar du. You gotta be fast. Nola esaten da, you gotta be fast in this game. Askorra, bizkorra,
azkarra izan behar duzu. Azkarra izan behar zara, behar du. Jolasten honetan, in this game. Azkarra izan behar zara. Kaixo Magi, kaixo lagunek. Baina marren, asko azkarra zara. Primeran marren. Ondago marren. Punto bat. Zuretzat. Ondago, I gotta write that down. Punto bat. Zuretzat. Punto bat zuretzat. It just rhymes. Zuretzat. Erraza esan. A point for you. Obeto euskeraz. A point for you, ingleses. A point for you. Baina euskeraz. Puntu bat zuretzat. Obeto. Puntu bat zuretzat. Cat in the hat. And what do you think of that? Puntu bat zuretzat. Nire ustez. Puntu bat. Onat. Point for you. Urrengo abesti lagunek. Presaudete guazen. Hemen dago. Erraza da. Agur Elaia. Bier arte. Agur. Magi. Eta Laia, bai. Oh, denak. Baina beste aldiz honetan Magi azkarragoa da. Esan dugu. Magi azkarragoa da. Nope, sorry, not there. Latzen abesti bat jarri. Magi. Agur Elaia! Eskerik asko, mia eskera, baina benetan, ha? Jatorri niri mesedez, agur agian. Agur. Azkarrena izan da, azkarrena da. Bai, eskerik asko eseme. Aldiz honetan, aldiz hau, this time, aldiz hau, Magi 22 azkarrena da. Aldi honetan. Oh, yes, nice. Aldi honetan, bai. Aldi honetan, Magi 22 azkarrena da. Izan da. Aldi honetan, honetan, god damn. Azkarrena izan da. Aldi honetan Magi 22 azkarrena izan da. Horrela? Bai. Jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu nazazuen nire euskera irakasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen dit. Eta zergatik. Nizkot naiz, kaixozkot naiz. Estatu batuarra naiz. Eta duela 20 urte. Nire abizena Zuniga, Euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta orain duela urte bat, geroztik nire helburua euskeraz ikastea da. Eta duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko nire buruz. Eta orain, orain bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian,
Eta datorren astean, astengo Euskaltegian ere bai, berriro. Horregatik jarraitu nazazue mesedez, nire euskara irakasten laguntzen jarraitzeko. Oso garrantzitsua niretzat. Nizunik ere daukat abizenez, abai, Enar! Nire anaia zara. Kaixo, Enar! Bueno, oso ondo, eskerik asko egoa, eskerik asko izaro, eskerik asko... bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eze, arroba! Lehenenguzina naiz, hori da. Zu nire lehenguza da, hori da. Irune, eskerik asko, zer gehiago. Eskerik asko Ainhoa, Ibanez. Eskerik asko Enar. Oso jatorrak zaudete. Eta orain Donostian bizi naiz eta posten naiz. Zergatik. Euskara bizi nahi dut eta zuenekin. Eta nire klasean, egunero klase bat egiten ari naiz TikToken zuenekin. Eta nire klasean euskara hitz egiten dugu. Zarete, jarri abesti. Venga. Pazientzia, deje, pazientzia, zuekin. Eskerik asko Irune. Urrengo abesti. Prest zaudete, goazen. Zein abesti da. No esaten da, ¿cuál es esta canción? Oh, no. Obeto. Adivina. Obeto. Ongi etorri nire zuzenekoa. Eta guess, olvidar. Nola esaten da? Adivinar. Asmatu abesti hau. Hori da, Iker. Barkatu irakaslea. Barkatu. Asmatu zein den abesti hau. Hori da. Goazen. Asmatu zein den abesti hau. Hau da nire, abesti hau, nire abesti gogokoena euskeraz oraintxe. Maren, Maren ya lo sentía en su sangre. No le esaten dau. Bai, txoriak ez dakit, baina bideo bat egiten dut. Ikasi dut, Iker? Bai. Biak. Eta txori kantatzen ari naiz TikToken. Hau da nire lehen abesti euskeraz. Baina nik lehen abestu, venga. Baina nik bainekin. Nor, Maren, ez da? Bai, Maren. Azkarrena izan da. Maren azkarrena izan da. Goazen, urrengo abesti. Ama bi ez. Bi. Goazen. Abesti hau. Ok. Prest zaudete. Erraza ala zaila, ez dakit. Araitz, ados nago.
Arraitz! Barkatu maren, baina aldi honetan arraitz azkarrena izan da. Bravo Arraitz! Punto bat zuetzat! Hori da! Bueno, pixka bat, musika da. Hobeto musikarekin. Goazen, Arraitz, joe Arraitz, joe! Ez da justoa. Hurrengo abesti. Inglesez. Lehenengo, baina gero, euskeraz. Bai, Iker! Kontuz Ikerekin, ha? Kontuz? Punto bat zuetzat, Iker. Lau punto daukat. Kontuz lagunek Ikerekin, ha? Kontuz maren. Iker talde hau lezokia izan da. Zer da lezokoa? Oh, non dago lezokoa? Izan da lehenengoa. Izan da lehenengoa. Maren izan da lehenengoa. Bai. Maren izan da lehenengoa. Maren was first. Arrazoagoa da inglesez. Barkatu. Lezo herri bat. Herri polita da. Lezo. Esne beltza. Ez da gertu hemendik. Errenteria eta Pasaia artean dago, ez da? Lezo, badaki! Bai, Lezo! Bai, polita da! Nire ustez polita da! Bai, txikia eta polita da, barkatu. Ikusi ondarroa. Bai. Bueno, ondarroa politagoa da. Ondarroa. Hemen. Non dago ondarroa? Bizkaian? Bai. Bizkaian dago? Bai, polita da. Begira. Ondarroa. Oze herri polita da. Imágenes. Begira. Polita da, Ondarroa, pueblo, ciudad del País Vasco, euskaraz. Viena bezala, uala, Venezia bezala. Venezia txikia da. Begira. Baina Bizkaian, ez da? Bizkaian dago. Orain Andoain. Oso gustatzen zait Andoain. Ondoain nago aldiz bat iabeten. Ni bestiak grabatzen ari naiz elkaren estudioa. Eta elkar estudioa ez da gertu Andoainik. Andoan dago. Oso gustatzen zait Andoain. Bai Bizkaian dago. Ikusi Durango, zatarragoa da baina bueno. Oso ondo pasatzen da bertan. Venga, ane domingo. Ezkio mesedez. Ezkio herria da. Barkatu, apuntu nahi dut. Nire pueblos. Dago. Que quiero visitar.
Hau da nire ikasleak. Ondarroa. Pretty Village. Pretty Village. Eta Ezkio herria da. Ezkio. Mendian. Okay. Hau da Ezkio? Ezkio oso polita da. Ez. Ondago. Hemen dago? Hiri txikia da, ez da? Baina mundu... nola esaten da, mendietan dago. Mendian. Polita da, hau da, polita. Oso ondo. Oso ondo. Euskal instrumentuak ezautzen dituzu. Txalaparta bai. Jokoarekin jarraituzkat. Venga. Jarraitz. Jokoarekin jarraitu. Zer da jokoarekin? El juego? Donosti mesedez. Donostian nago. Zenbat daramazu euskara ikasten oso ondo zoaz animo. Eskerrik asko ane domingo jarraitu nire euskeraz ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. The game, bye. Abestiak asmatzearen jokoa. Bye. Venga. Horrengo abesti lagunek. Pazientzia mesedez. Baina hau da garrantzitsua niretzat ere bai, euskarreria ezagutzen nahi dut. Venga, lagunak. Lagunak, ez da lagunek. Cuando estoy hablando a vosotros, lagunak esan dut. Venga. Ia da jarraitzen dizutzkot krak bat zara. Eskerrik asko, ane domingo. Bilatu otzagabia mesedez. Venga, oso ondo dakizu euskeraz. Eskerrik az. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, ese, arroba. Venga, hurrengo abestia. Prest zaudete? Prest zaudete? Bai ala ez. Kaixo berdauz. Bihar arte. Venga. Eskerrik asko unziba. Oso jatorra zara. Venga, hurrengo abesti. Erraza da. Oso erraza da. Maren, mesedez, Maren. Maren. Maren izan da lehenengoa. Aldi honetan azkarrena izan da. Begira, Maren. Niri iztegian zaude. Iztegian zaude. Zu definizioa azkarra da. Azkarrena definizioa zara. Begira. Tú eres la definición de rápido. Maren, vaya crack, Maren. Zure iztegian. Ai, amazkot. Maren, crack bat zarazkot bezala. Horaizo. Zuk oso ondo jotzen dizu. Eskerrik asko unziba. Oso jatorra zara hori esateagatik. Venga, hurrengo abestia. Oso eskerrik asko inzabi. Jarraitu nire kontua, musikako kontua mesedez. TikToken eta Instagramen mesedez. Venga, hurrengo abesti. Presaudete? Hau da pixka bat. Ez dakit, zaila ala erraza, ez dakit, baina guazen.
Hori da egoi! Egoi, barkatu Iker, baina egoi aldi honetan azkarrena da. Egoi izan da lehenengoa. Egoi, zein da zure izena benetan? Bueno. Egoi, punto. Egoi, punto bat zuetzat. Txoriak txori oso jotzen duzu. Eskerik asko. Benetan, mia esker, untziba. Osko gustatzen zaita musika jotzea. Eta ni musikarien naiz eta musika nire bizitza da. Guazen, egoi da nire izena. Kaixo egoi. Euskal izena da egoi. Begira. Pazientzia nirekin behar duzuen. Zergatik, nire euskera aurrera doan lana da. Eta batzuetan euskeraz hitz egiten dut payaso bezala. Eta euskeraz bokota dut. Bokotzen ari naiz. Untziba Estatu Batuarra naiz. Jatustaken. Zer da jatustaken? Zer da? Ez dakit, jatustaken. Venga, urrengo abestia. Prest zaudete? Barkatu, zein da the score? Iker, lau, Maren, hiru, besteak bat, cada uno. Zure euskera asko gustatzen zait. Eskerik asko untziba, oso jatorra zare. Brigade loko, bideo bat egin dut. Atzo, begira, Brigade loko lehen aldiz entzuten. Venga, horrengo abestia. Arraza ala zaia. Ez dakit, ikusiko dugu. Eskerrik asko iruzderi. Bai, baina zein hori da Aitor Diamante. Kontuz lagunak. Aitor Diamante, 2 puntu daukat. Argitasunarekin. Abesti hau araitzen gustukoena da. Bai. Ni eskiokoa naiz, oso herri txikia baina mendian. Eskio, bale, argitasunarekin. Zergatik zaude euskara ikasten, entzun ezazu burutik gustatuko zaizu. Eskerrik asko, I think. Te lo voy a explicar, pero los demás me van a cortar el cuello si no toco el siguiente canción. Baina, rapidito, Estatu Batuarra naiz, eta duela urte bat, duela 20 urte, nire abizena Zuniga, Euskal Jatorrikoa zela ikasi nuen, eta geroztik nire helburua Euskari ikastea da eta. Eta orain duela urte bat Euskal Herrira Donostiarra zuzenean etorri nintzen. Eta oraintxe Donostian bizi naiz. Eta 9 hilabete daramatzat euskaltegien. Datorren astean atzen ari naiz euskaltegien berriro. Eta bai,
Ni hemen nago niri buruz, nire lan ordainduan dago, eta musikaria naiz. TikToken nago, bai, jarraitu nire mesedez. Euskeraz laguntzen ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen dit. Eta partekatu nire live. Eskerik asko Markelo. Eskerik asko. Oso jatorra zara. Eskerik asko Eruizderi. Oso jatorra zara. Y si no vi tu nombre y me has seguido, eskerik asko jarraitzeagatik, nire jarraitzeagatik. Egun baten Ezkiora etorri beharko duzu oso ondo jaten da ostatuan. Eskerik asko. Egun batean, Ezkiora etorri beharko, bai, duzu, bai. Oso ondo jaten da ostatuan. Nola esaten da, ¿me estás invitando? Nola esaten da hau, ¿me estás invitando? Niri, gonbitatzean zaude? Ez horregatik, asko gustatzen zaizkit zure bideoak. Bai. Gonbidatzen ari alzara? Hori da Araitz. Eskerik asko. Araitz, jarraitu nire mesedez. Gonbidatzen ari alzara? Untziba? Gonbidatzen ari alzara? Bai ala ez. Ari alzara? Jarraitzen zaizut. Bai. Jarraitzen zaitut. Venga. Hau da, abesti azkenean lagunak. Maia Fidalgo. Bakarrik bizi zara. Hau da, informazio pribatua da. Aitor Diamante. Baina eskerrik asko zure galdera. Guazen. Hau da, abesti azkenean da. Prest zaudete? Eta abeste honetan 5 puntu balio du. 5 puntu balio du. Abeste azkenean. 5 puntu. Prest zaudete? Esan aldu. It's anyone's game. Bai, gero. Prest zaudete? Venga. 1, 2, 3, goazen. Egoi. Barkatu Iker. Barkatu Maren. Barkatu Aitor Diamante. Baina gaur egoi gana da. Eskerik asko Ane Domingo. Zue zagar bat eta zue rosantzat. Eskerik asko oso jatorra zara, benetan. Eskerik asko. Egoi, egoi. Baina bihar beste egun da. Eta ez dakit nor ganeko da. Nola esaten da ganar.
O ganador. Egoi irabazlea. Irabazi. Hori da. Egoi irabazlea da. Egun, egoi irabazlea da. Baina Iker... Baren? Bikain, ha? Bravo, baina... Barkatu, Iker. Zaila da. Baina barkatu, bihar, egun bestea bat. Baina Iker, zu irakaslea zara, lasai, ha? Zu beti, Iker, niretzat, zu beti irabazlea da. Irabazlea da. Iker, zu beti irabazlea za niretzat. Ganador, eta irabazi ganar. Hizkuntzak onak dira, eskerrik asko ganar. Con C? Con Z? Zetarekin? Oidek? Horrela? Bueno, lagunak, eskerrik asko etortzeagatik gaur klaseara. Eta eskerrik asko zuen laguntzeagatik. Eskerrik asko jokin jarraitzeagatik. Eta egunero, hemen nago klasean, hiru ordutan, baina gaur desberdina da. Baina bihar hirutan egongo naiz hemen TikToken zuentzat. Ados zaudete? Agur lagunak, ondo pasa, gutxi gazta, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Eta bihar ez dakit, baina agian puntu bat zuetzat. Agur. Musu bat. Agur. Venga, Jokin, ongi pasa. Agur.